Kaixo launak, gaurko protagonista Oiazkoa izango da, eta Oiazkoa txilindron erara prestatuko dugu, bai. Eta hortarako, Kepa Sojo etorriko da. Gonbidatu ezin hobea, 100 motatara dominatzen du. Claudio, irakurri aldezu Paco Umbralen azken liburua. Bai, baina gehiago gustatu zait P.R. Reverterena. Kaixo launak, eguerdion, eta Kepa Sojo, ongi etorri, zer moduz? Apa, oso ondo. Dena ondo? Bai, bai, ondo. Hemen dakau, zinegile arabarra, eta, bueno, badakit, zuen lehen da biziko filma zein izan zan? Bueno, ba, 100 maneras de hacer el pollo al chilindrón, izan zan. Ba, gaur 101 ingo deu, 101, ba, oso, eh? Oso, oso, beste bat ingo deu, chilindrón, ba, eta badakite, sari de xente jasotakoa, zehala, zehatik, anori izan zan aurren ingo, baina zenbat laur metrai eta luze metrai indituzu bizitzan ziar. Ba, bueno, nik egin ditut ja bi luze metrai, 7 filme labur, geho egin nun hori ETV-en hori serie bat, 2000 urtean, ja, pasadira urte asko. Ta, bueno, ba, sari asko irabazi ditut, bai. Boia sarietan egon nintzen hori zendatuta ere, eta, bueno, ba, posik. Ona, ona, ba, bai. Bueno, gaur, ringo deo, elkarrekin Oiazkoa txilindroi erara, 101 errezeta, eta aldi berian, ba, zure ibilbide guztia ezagutu, ados? Osondo, bai. Adi launak, ez moitu hortikan. Bueno, launak, eta Kepa, garatuko izuet pausuz-pausuz, nundik ibiliko gean gaurko Oiazkoa iteko txilindro erara. Eta Oiazkoa ingo deuna da, lehen da bizi, zatitu ingo deu, zatitu ostian gatza eta piperra botako jau, irinetik pasako deu, eta prijitu ingo deu. Prijitu ostian, bertatik aterako deu, eta gixau bat ite deun bezala, ingo deuna da, lehen da bizi, bai tipula moria eta tipula normala ondo erregozi, baratzu jakin, berta da gero tomate raiatua botako diou, azala eta ez botatzeko, hori dena ja murrizten danien da goxatzen da honean, txorixeruan pulpa botako diou, txorixeruan pulpa pixka goxatzen deunean, ardo zurillakin jungo gea, eta ardo zurillan ostian, ja botako diou, Oiazkoa, dakauna markatua, salda botako diou, eta gixatzen utziko diou. Berko du, ordu betetxe bat eola gixatzen, eta gero bukaeran ingo deuna da, ja, 2 minutu falta zaizkionean, limoian raiadura pixa gotako dio, la zitriko puntu hori emateko. Eta lagunduko deu pare bagauzakin. Piperra da batekin, piperrena, ingo deuna da barruko txortena eta pepitak endu, ingo deuna da dana Juliana moztu, eta goxatzen jarri. Piperra da normal bat izango balit bezala. Eta gero dazkau pare bat patata, ingo dituguna zuritu, dadotan moztu, oliotan prejitu, ba gero limoia eta gero baitare txilindroiai gehitzeko. Ados? Bai. Bueno, hemen inbiar deuna da, lanak banatu. Ni hasiko naizena da, Oiazkoa txikitzen eta baitare iniatik pasa eta prejitzen, da zu tipula prestatuko zu gero bertara botatzeko, bale? Bale. Venga, hau, ja, usten de lendabiziko lana banatu ditugula, ingoetena da, hemen dikan lapiko hartu. Bueno, eta hau iten deun bitartian, kontatu behar diguzu zure lendabiziko laur metraia, zertazi, Juan, ikasten deu errezetak egiten bertan? Ez. Ez. Bueno, jarri genion hori kortuari itzen hau, ba, pixkat hori oso sonoroa zelako, baina ez dira agertzen Oiazkoak, ez, bakarrik agertzen da hori liburu bat, pertsonaje batek idatzi duen hori liburu bat, eta da, hau, ez? Ez zien manera hacer el pollo al chilindrón. Vale. Eta gainera, egun horrekin edo, ba, festival guztietan beti orden alfabetikoari jarraitu, edo agertzen dira lehenengo zenbakiak eta titulo luzea izan da, ba, pixka da, lehenengoa egoteko hori programetan. Bai, da, estrategia bat, ez? Ona, bai. Kasi mila da bizitza honetan, estrategiak garantzitsuak izaten dira, ez da? Bueno, eta hor bat dago, nik leheno hemen Oiazkoa egizketan ibili naiz. Ha, bai. Eta horko laur metraien ateatzea, ere bai, esaldi berdina txakurrai esaten, ez da? Bai, bai, txakurra gaina esaten di hori hartzaiari, bueno, hartzaia, ez hori, bueno, Txema Blasko egiten duen hori pertsonajari, esaten dio, ba, hitz egiten dute hori letreatu aiburuz, bai. Vamos, Ricardo. Por cierto, ¿te has leído ya el último libro de Paco Umbral? Sí, pero me gusta más el de Pérez Reverte. Ay, ni le tengo filme tan orio, humore absurdo hacen es, va, aye quedó, va, hice quiten su tenor y anima lieg, eta, bueno, gausa inanimatua quedó, anima tzen zien, ere. On,
ona, bai. Ona, ona. Aziko naz nio, bai, egin. Bai, ekin, ekin. Zuritu, lehen da bizi txortenak endu, erditi moztu, lehen da biziko geruzak endu, vale. Eta bestia txiki-txiki ingo dugu, bale? Bale, bueno, a ver. Eo zenkezka limakazu, ni laguntzeko nago hemen, eh? Bale, perfecto. Agian negar egiteko, edo, bai. Bueno, ei, txitsarek pixka dantzan eukiko ditu tripan, eh? Bihar final haundila sekao, ez da, bai, jokuan, ez da? Bai, hemen diko hori Sevillara kumuna, ziuro. Zuzenia Sevillara? Artuko detoriko txea eta, ala, venga. Mikazi, la marrona, gure ane, hon bihar ginen, eh? Erreal salia pena, baino. Ah, jo, pena, pena da, ez que bai Mallorca, ni ostras. Pena galanta, pena galanta. Atletik erraren kontra hobeto, ez da? Jope, asko hobeto, eta zuentzak hori bai, en, o... Earro izango zan, erreala irabazita, Mallorca irabazita baino, bai, eta, bai, bai, jakina, jakina, bai, ez dakit, pixka ez dauka mamirik, ez, bai, biste gauza bat da, baina, bueno. Bueno, garantzitzuna en fin. Irabazin behar dezuela, eta gabarra nahi duela errekan ikusi, eh? Bai, bai, gabarra dago ja, uste dut hori, bestela gehiatuko da roñosoan, ez, katxiz la mar. Bai, eta, bueno. Venga, aterako deu aurrak, aterako deu, gero hemen, irrintzi bat botako deu, aletik zale guztien... Omenez. Bai. Bueno, eta hemen Atletiken historia jatea deus, eta ikan lagur metraien jokalari gateatzen dira, ez da? Bai, bueno, ba, nire firme, lehenengo firme laburra izan da, ba, itzen ginduen Atletikekin, eta oain dela, hogeta zazpi urte, bueno, hogeta zazpi urte pasadira hori korto filmatu nuretik, eta bai, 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 ateatzen dira, eta bat, bat izan zen Alkiza, bai. Erabatik fitxatuta, bai. Haiek egin behar zuten azan hori Atletiken himnoa, bai. Ba, piskat botatzea, eta, bueno, ba, egon ginen lan piskat hori... Goiko eta Alkiza, nik uste ez dakit hori ez ekiten asko, ez? Osea, ahi, venga, gogoratuz, eta oso kuriosu izan zen, ez? Bai? Ona, ona. Baina, bueno, azkenean egin zuten eta oso ondo gaina. Bikain. Bai. Eta, bueno, kepa, noiz etorri zen urrengo laur metraia, zenbat lan indituzu hortik aurrea, ez da? Bueno, ba, hasi nintzen horrekin, eta geho bagin ditut beste, beste zazpi labur metrai, biluze metrai, eta zere bat egin duen hori eta ben, ba, 2000 urtean. Bai, 2000 garren urtean. Bai, bai, platos, ba. Platos sucios, bai. Platos sucios, ba, bai. Bueno, ez zeukan harremanik hori sukaldakin ere, baina, bueno, ba, gutxienez... Gustatzen zaizkizu sukaldeko izena gordo, bueno, eta izan nintzen oain dela, bueno, ba, ez dakit hori, larogeita margaren amarkaren hasieran jarri zuten laudion, nire herrian, bai. Jarri zuten hori museo bat, gastronomiaren museoa, vale. Eta han egon nintzen zuzendari moduan. Vale, vale, vale. Oso, gauza arraro izan zan. Euskaldun guztia gaude azkenian gastronomiakin lotuta, bai, ez da? Bai, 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 bai. Eta esan dezu arraro izan zala, zergatik izan zan arraroa? Nik hori zukalde, nire zukaldearekiko hori harremana oso... oso xaia da. Bai, ez, eh? Ez, ni jatea, a, bai, baina... Harremana maian dakazu gehiago orduan, ez da? Bai, eta txokoetara jutea, eta bai, lagunekin, bazkaltzea edo, bai, baina... Bestela... Zukaldian gutxi, eh? Bai, gutxi, gutxi, gutxi. Espagetik de supervivencia, ez dakit. Era ma... Ba, ez que dakit zen. Moitu labana hemen, eh? Ea gutxi ikasteko. Bai, hemen hori txaila moduan, eh? Hueto, ez da? Txantxetan egin eta. Toia bimanko aquí. Ondo, ondo, ondo. Bueno, eta en, nola etorri zian azkenian lagur metraiak, leo esan dezu serie bat intzen nula. Bai. Zatik, anintzen lagur metraiak, gero serie bat intzen nun, eta gero berriro gueltatu zinean zinemara, ez da? Ba, bueno, lehenengo zori, Pollo del Txilindron kortoa egin ondoren, edo, bai. Bo, deitu zidaten hori ete betik, ba, serie egiteko, eta, bueno, ni, bueno, bien bitartean edo, egin nun hori doktore tesia unibertsitatean, eta Malos. Kombinatzen dut pixka dau, ba, ba hori, ez, ni irakaslan naz hori Euskal Herriko Unibertsitatean, eta ematen dut hori zinemaren historia, bai? Vale. Eta doktore tesi bat egin nun, ba, Luis García Berlanga zuzendari buruz, eta pixkat kombinatu dut hori, ba, zinemaz hori bizitzea komplikatua denez, ba, zaratu naz pixkat kombinatzen bi gauzak, ez? Ose, alde batetik hori... Lanakin, da... Bai, eta, eta irakaskuntza, bai. Onda. Uaintxe, zerrekin zaude eskuartian? Ba, zaude beste pelikulaen batekin, o laur? Ba, hai, o... uaintxe daukagu, bueno, egin genuen hori La Pequeña Suiza, bain dela, bueno, 2018 egin genuen. Bai. Eta ba, gaude prestatzen uaintxe hori serie bat. Bai, gaude, ba, Madrigo produktora batekin. Bai. Eta, bueno, prestatzen, baina oraindik ez dakigu noiz hasiko garen pixat. Da hori proiektu desarrollatzea edo, garatzea edo, vale. Oraindik ez dakigu ba, noiz egin goitugu... Azkenean luze guten dia olako bai, historiak, ez da? Bai, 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 dana loto, deru lartu, gauzakin, ez da? Baina kotea, bilerak, pitxinak egitea, hori, katekin, entrevistekin, eta komplikatu xamar, bai. Eta adibidez, en grabatzeko garaian, en serie bat errexago da? Ze desberdintasun topatzen duzu serie batetik, grabatzetik an, en... Labur edo luze metraia bueno, batitea. Labur bat hori filmatzen da azte batian. Gero pelikula bat, ba, bo, zei edo zazpi aztetan, eta seria luzeago.
Vale. Adibidez, ba, plato sozioz egiteko egon ginen, iru hilabete egon ginen, Donostin bai, bizitzen eta dana, eta adibidez, ba, guk planteatu dugun hori seria dia bos hilabete filmatzeko. Bosti hilabete. Bai, denboraldi bat, lehenengo denboraldia, bai. Vale. Zen bat atalintzen dituzten denboraldi horretan? Amar. Amar atal, bai. Bai. Jode. Baina, azkenian pelikula juten dia detaile gehioa, edo bueno, antzekoa da. Bai, antzekoa da. Antzekoa da. Normalean, gaur egun hori ez da lehen zegoen bideoa eta zinema. Bai. Eta desberdina zan hori bideo edo egitea filme bat eta, bueno, filme labur bat edo, eta zinema hori 35mm-etan, eta bentsa dana digitala eta desberdina. Ja, dana... Bai, dana da parekua, bai. Dana berdindu inda hor duan, eta. Ona, bueno, eta hor tartian esan ditugu bai azkenengoak, esan ditugu aurrenengoak, baina tartian asko utzi ditugu bidian, ezta? Bai. Zein izan dia hor tartian, hola, ezagunak izan dianak eta arrakasta uki duena, edo sarituak izan zean... Bueno, ba, egin genuen, 2013an egin genuen filme labur bat, Loco con Ballesta, Karra Bejaldekin. Vale. Eta oso saritu izan zen, bueno, hemen eta kanpoan gaina, eta Goya sarietan sartu ginen ere, egon ginen hori nominatuta. Bai, eta, bueno, ba egon ginen han hori, bueno, han hori sari banaketan, eta... Oso polita izan zen egun hau, ez? Naiz eta, bueno... Hombre, ba. Karra zuekin zeon? Bai, hor bai, ondo bai, pasako zenuten, ez da? Bai, bueno, ba, karra... Karrekin ezin da, aspertu, ez da? Karra jaten du hori mundu guztien hori energia, eta, gero, ba, bere gantzen du, eta komplikatu da behekin egotia. Bai, ez, da, bai, eta gaina beti txantxetan gauden ez edo, beti esaten dit, edo, zu eta biok ea... Bozelari sonatua, bai, bai no? Eta egiten dira. Ta, soinu egin, da, venga. Bai, bai fenomenoa, bai, kerra. Ona. Jode, beakin tokatu zitzen, bueno, nire aita ezagutzen dure bai, Airbag pelikula intzutela, eta gero, bai, Año Mariano, eta zakize. Bai. Eta gero, berekin egon itzan, Zarautzen txuleta festa egiten da. Bueno. Eta beakin egon itzan, juradua, onduan, nire onduan. Jode, batxo. Oida parria botatzia, oida parria botatzia. Bai, oso divertigarria da. Artista hauta. Bueno, euskeraz ez dakita ezin dugu nea garri, baina pena mateit, baina bestela etorriko zan, guztu etorriko zan. Baina bea hori, bea daukan jatorria da, Gipuzkoa, ez dakit zegatik, hori lindratzalakoa da familia eta... Bai, aladek. Baina, gero, bea galdea juntzan eta... Oida. Bueno, hemen nik haue prejitu ditut, Guztesu, oiaskua, markatu, bi helatetik pixkat, gehiagi izan gabe, ez lehortzia, bakitzik eta azala pixka zeiatu, barruan gelditzeko zukuak. Eta ingo deuna da hemen zeitu hauen barazki sartuko ditugu, barazurila, eta lenda biziko urratza eman deu, ondo. Bueno, eta ia dena aurreatu deunez, ia dena ez bandi lanpixa galditzen zaigu, Baina lenda biziko erreportaia ikustea jungo beha, bale? Iruko sushi deitzen da, eta bertan, nola ez, sushia seguru ikusiko deula. Eta ea ze prestatzen duen. Guazen bertara, barazkik barroa, eta batzu jake bai. Oso ondo, Bago, atxerrik itxarraka, kepa. Oso ondo ez. Ez inode. Txapuza, vamos. Ondo. Amak ikusiko duenean, ezango dit, ai hijo. Azala ondo kendu ezu, eta listo. Gaste, karri hau nipikatuko ezeituan da, dana, barroa otako eteta. Lazai honai. Venga, ama oso ondo aigea. Dena, barroa. Guantxe arte. Apa, Joseba, ongitorri Durangora, ongitorri berriz ere, irukora. Nire izena Joan Ezerkizia da, eta orain kontan be, gure etxeko beste errezeta bat egingo dugu. Ongitorri! Sushi galeri jaio zen, 2015 urtean, bale? Zeuden Aitor eta Jorge diela etxeko bi sozio, idea oso zehatza zekaten, baina izuela probatu pixka sushi munduan sartzera. Eta 2015 urtean Durangoko kasko historikoan sartu zean, lokal txikitxo baten, take-awayko zerbitzua emanez bakarek. Urtea pasala ikusi zuten, harrera oso ona zegoela, jendea kanpotik etortzen zela Durangora, behaien sushia probatzera, nahiz eta lokal oso txikia izan. Eta orduan, bost urte gerago, 2020 urtean, oraintxo bertan gauden tokian, Iruko jatetxea jaio zen. Iruko gia bi adar ezberdin dauzka. Iruko jatetxean daugau gastronomiafusio.au, non daugau euskal gastronomia eta japonesa mixea duta, eta baita euskal punto batzuk, mexikarra eta peruarroa. Gero bestalde, bigarren adarra hau izango zen, take-awaya, daukazue sushi aukera oso handia, pokebol munduan ere sartuta gaude, baina ez dauka zer ikusirik batak eta besteak. Aurkezpena egin eta gero,
ikusiko duzue gure etxeko plater klasikoetako bat. Gaur ekarriko dizuen errezeta, saun korearra da. Korean orain dela 500 urte baino gehiagotik egiten den errezeta klasikoa da. Korean berzio asko daude, guk gaur erakutsiko dugun berzioa irugiarrarekin izango da. Eta berezitasun puntua zer dauka errezeta honek? Pikante puntu hori daukala. Letxua horri bat hartuko dugu, eta bigarren osagaia izango zen arroza. Gure arroza bereziki sukaldatzen dugu arrozan ospinekin. Eta arrozari botako diogu etxean egindako saltsa marinatu bat. Osagaiak izango ziren soia saltsa pixkatxo bat eta sesamo olio puntu bat. Behin, letxua eta arroza preparatutu eta gero, hirugarren osagaia eta garrantzitsuena, irugiarra izango zen. Irugiarra, labean egingo dugu, vaporean, da guztia. Eta vapore puntu honekin, ba, xamurtasun puntu hori lortzen dugu. Eta platerra hau, guk iruko jatetxean, gure lehendabiziko urteetatik eskaintzen dugu gure etxean. Esan alda, gure errezeta arrakastatzuenetariko bat dela. Behin, labetik atea eta plantxan botako dugu, kuruskari puntu hori lortzeko. Aipatuko ditugu, irukon gehien saltzen ditugun gure errezetak. Zamez gain, izango ditugu niketa batzuk, dela nigiri kroketak, bale? Marizko duen kroketa batzuk dira, atun pizkatxo bat eta kintxi puntu hori daukala. Bigarren errezeta ja sushian sartuta izango zen, hot Philadelphia rolla izango zela, oso krujientea dela, izokina dauka, eta gainetik ipula ospindu puntu hori dauka. Naiz eta iruko karta oso ezberdina daukan, iru hauek bietan daude aukeran. Irugiarra plantxatik atera eta gero, gotxuian saltza berezia botako diogu. Korean gehien saltzen den saltza da. Eta berriz ere labara sartuko dugu, saltza hori behin ondo sartuko irugiarrean. Zer osagai dauzka saltza honek? Arroz fermentatua, ospina, eta noski pikante puntu hori piperrak ematen dizkigunak. Prez daukagu benan platateko. Eta amaitzeko, dekorazio bezala, hiru osagai ezberdin jarriko ditugu. Anana ospindua, braseatua dago pixkatxo bat, eta zapore berezi hori dauka. Gero baita, etxean egindako kipula ospindua daukagu, koloretasun eta zapore berezi hori daukala. Eta pikante puntu hori bermatzeko txilari batzu jarriko ditugu gainetik. Bueno, Joseba, gure platera bukatute dauia. Azkenen gomendazio bat, gure detxua tako bat bezala itxiko dugu eta barrura, eta badakizue. Durangora nahi zuen etorri, iruko jatetxera. Eskerrik asko, karrila. Ai, ama, Joanes, banekin nigo sushi erraitea da, baina beste gauza askore oso nagite dituzu eta argi eta garbi utzi duzu. Eharra, mila esker, ohore bat, zu horri zatia, eta nahi zu nian gugan atorri eta gu hemen eskuzabalik hartuko zaitugu. Besarka da hondi bat, gurean jarraituko dugu, ikusi zu hemen jarretela nila pentsia patata zuritzen, tita. Eman behar nizun zuri gailua, ez tezu bihar? Ez. Vale, behin zuritatak edo, garbituko dugu maia, eta nahi pasata, patatak uretatik pasatzeko, bale? Bai. Zer daka horrek? Aber, kendu pixketa hori. Bai, hau, ez da. Bai, beti satarra dauna, kendu inbiar da. Bai. Baina zu patateruaz, ja, ez da? Ez, patateru da gazteizkoak, ez? Ah, laudu harrakea. Vale. Bai, gu arabarrak, baina... Orduan arabarrak danak ez dira patateruak? Ez. Bakarrik gazteizekoak. Arabarrak, hombre, karo, lauta bat. Gure ondo erakutzi, eh? Han, ez. Vale, ondo. Bueno, finala irabazita gero. Bai. Oso ekitaldi polit badao zineman munduan Gasteizen, ez da? Bai. Kontatu pixkat, IKOF deitzen da, nola da? Bai, International Cortometrajes Film Festival. Bai, IKOF. It's okay, man. Bai, badago, naztu deu pixkat hori izenak. Eta, zer topatuko deu bertan? Bueno, ba, filme laburrak, ez? Nazioarteko jaialdia da. Vale. Eta jarriko, bueno, normalean jartzen ditugu estatuko filme laburrik onenak. Zari... pillo batzuk daude, eta gero nazioarteko mailan edo ekartzen ditugu ba Cannes, Berlin, Venezia eta Oscar sarietan edo irabazi bai sarituak, bai, ekartzen ditugu eta oso emanaldi polita eta jende asko, normalean jende eta nivela ona, ezta? Bai. Estatu mailan dia, ba, etortzen dira onenak, ez? Eta jendea dator gaina ba, filmak aurkeztea, eta gero daukagu solasaldia, filme emanaldien ondoren, eta etortzen da jendea, eta bilo polita. Azte guzti da, baina nola egoten dira filma, segunetan, nola izan, nola kongo dagoena. Bai, hasiko aztelenetik, lagunun batera arte, eta egun guztiak hori zazpiter dietan dia hori emanaldiak, eta gero sola azaldiak. Vale. Eta gero, ba, iztek italdean edo jarriko ditugu, ba, hori ez, nazioarteko filme laburra. Buna, ozera, arratzaldetan, ez da? Hori da, arratzaldetan, eta...
Ba, Vital Fundazioa kulturunean, da, eta, bueno, dendara, ba, hori zentro komerzial hori txiki batean, hori erdian dagoen merkatal zentru batean, eta, bueno, ba, oso festival polita, ja, bat eramagu irurte, eta sí, oso ona. Pozik, horrekin, bai. Eta, adibidez, festival honetan desarituak egongo dia, edo zer bai, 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 hori bota bera, jarrikoa, bale, eta hau, jarenduko jogu logatza pixkat, bale, eta ingo zu, lauki txikitan, bale? Bale. Venga, oso, patata txukun-txukun, ura kendu, soberan dakana. Vale. Sondo, eta hemen, vale, patata pixka eskasek arri zute, eh? Baina, ingo deuna da, baitu, soberan da ona, kendu ingo deu. Horrela. Hemen daude hori. Ba, puntxitxau txiki pare bat, ba, bueno, ez da zer gertatzen, baina horre justu markatxo basekan, da, ba, gizuen patatak irikitakoan, batuten sorpresa gerote jala, boi. Beste askotan bezala. Bueno, eta orduan, en... Jende, mundu guztiko jendia etortzen da, o gehien bat izaten da euskaldunentzako festa, o nazioarteko festa bat izaten da, o zizote? Nazioartekoa da, baina lehenengo zori nazioarteko mailan ez dago lehiaketarik, bakarrik da exibizioa, bai, da erakustea hori kortuak, eta geho, ba, bai, estatukoak, bai, hori lehian zartzen dira, eta gero badago euskal filmentzat, euskaratzekin dago filmentzat, eta euskal filmentzat dago beste atal bat. Ah, bale. Bai, eta, bueno. Osea, sari batzuk euskaldunentzako, ez da? Bai, beste batzuk estatuko mailan, eta, bueno, ba, normalean hori, uste dut hori hartu ditugula 45 filme labur, bai? Bale, osea, ja, bi ataletan. Bale. Bai. Dana labur metraiak izango dira euskaldunanak. Bai, hori da, hori da. Bale. Eta, orduan, zenek boskatzen du, zenek esaten du, zenek ira, zi, ez dakit, kaletarrek aukeratzen duten, edo hor dago norbait boskatzen, edo nor bueno, esaten da hori? Badago, epaimaia badat. Bai, epaimaia badat, eta geho, ba, ere publikoak emango dio hori, bere, azkeneko bueno, ikutua, irabazteari, ero, emango dio hori botoak, ere. Eta, bueno, bi gauzak egiten ditugu. Bai. Bila, gustartzen dira, ba, oia, oh, hartzenatzen, ondo, ondo. Bai. Vale. Bueno, eta zure filmikan topatuko deu... Aurten ez. Aurreko urtetan, bai. Hombre, ez, joder, normalean, ba, nik egiten ditudanean hori gauzak ez, ba, beste festivaletan, nire festivalean hori aurkeztea, nire pelikulak ez dakit, oso egozentrikoa izan litzak, ez da? Bai. Bai, nik pentsatzen dago. Ja, irabazteko erretxa, ez da? Ba, bueno, ba, ez pentsa, ozera, batzutan. Baina, igual, justu aurten zure filma bat, bai, izan bada, asaritua beste nun baiten, ba, ion berko zune, bai, bertan, ez da? Bueno, jarri baina hori leian partu gabe. Bai, bueno. Ha, zire langilea, ez da zure zinefilua, ez da zure pelikula, egite dituzu aukera dakazu bertan eoteko, ez da? Bai, bai, oida, bai. Eta, bueno, eta pixka bat zindia, ba, zinema egun hauen elburua, ikofen elburua. Bueno, ba, prinsipioz da jartzea, estatuan ekoizten diren hori filme labur bikainenak, bai, bueno, badaude festival asko, ez, baina... Bueno, Euskal Herrian badaude beste batzuk daudela lotuta, ba, adibidez, ba, bueno, zinemaldia jakina eta Bilboko jaialdia zinebi eta beste batzuk. Baina gurea da pixkat, bueno, lehenengoz, konfirmatzea talentu berriak, hortik pasatzen direnak, ba, geho, ziur aski egingo dituzte hori filme labur, filme luzeak ere, ba, festivaletik pasatu zen, adibidez, pasatu dira, ba, ez dakit, ba, ez du Resola, adibidez, David Sañudo, ba, ez dakit, bai, Paul Urkijo, eta, bueno, Altuna eta Esnal, Borja Kobeaga, bueno, euskal zinegi asko pasatu dira hortik, ez? Eta, bueno, ba, batek daki hori urrengo urteetan edo, ba, irabaziko dutenak edo parte hartu dutenak edo, ba, egingo dituztela filme luzeak, bai, da, pixkata bagune bat ematea, eta gaina hori lehenengo lanak aurkeztea oso, ba, gauza importanta da zinegi entzat, eta bagune ematea, ba, jende gazteari ere, bai? Ze ona, ze ona, eta ze beharrezkoa, dudik, gabe, dudik, gabe, ona. Bueno, eta zenbat jende, badalak, ba, jakete aldago, datuak ateatzen aldia zenbat jende juten dan film horiek ikustea, o zenbat jende moitzen duen honek hiriburuan. Bueno, guk daukagun gela da, ba, irureun pertsona, bueno, zartzen dira eta normalean betetzen da. Bete egiten da. Bai, bai, bai. Aztrenetik, eta orduan, sarrerak eta nahi dituenak, lehenu lortzia komeni da, edo jun eta aukera eukiko dugu zartu zertzeko. Interneten bidez. Interneten bidez. Vital Fundazioaren horri aldean dauzkagu, ja, bueno, da, ja, jarrita hori zarrerak, bai, bai. Jendearen zat, eta lehenengo zeo doako zarrera ziren, baina azkenean, bueno, ba, duintasuna emateko gauzai edo, ba, jarri dugu pixkat... Ba, simbolikoa bintat, bai, simbolikoa, bi euro edo iru euro, ba, vale. Hori ez, manaldiaren arabera, eta pentsatzen dut hori, ba, pixkat hori, gauzei hori
preso simboliko bat ematea gauza hona dala, ba, eta bestela kali handi joan egozein sartzea ikustea, eta ez interesatzen zaiona igual, ez da? Ez que desastro basko etortzen zian, ez? Bai, ez da. Bai, bai, desastro basko, bai. Pertsona batek zuen, ba hori ez, aitita edo ezak izertzen hori, bueno, gurpileko aurki batean, eta... Ayer dejó al padre y ya vendrá por él. Digo, ¿cómo que? Ori, ¿qué te pasa? Bate, gazkenean, edo, zer egingo du. Iruro tan ondo da hori, Ez, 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 baina ordendu gabe. Eta edo ezatea baietz edo salatzea, ez? Atxizan. Oida. Bueno, ala izaten da, ala izaten da. Daneti dao, eta danai heldu behar, Bai. Bueno, irregularak dira daduak, ez, baina, bueno... Oso, ondo, txiki-txikiak indituk, Bai, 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 baina ondo, oso, txikillo ez, Hola, ondo, hola, ondo. Bai, bueno. Bai, bai, nahiko txiki indituzula. Bueno, eta zintu gehongo dia epaimaian? Zuri epaimaian egotia tokatzen zaizu? Ez, ez, normalean da, kanpoko jendia. Kanpoko jendia egote da. Bai, aktoriak edo, bai, profesionalak edo... Bai, bai, zinemekin lotuako profesionalak dira, bai. Vale. Eta normalean aprobetsatzen dugu haiek etorriko direla, ba, gio, ba, masterclass bat emateko, bai? Adibidez, pasaren urtean egon zan, ba, Iban Miñambres, hori behak izabazi, irabazi du goia zariak hori animazesko pelikulak ikusten, edo Manu Gómez, erasun ezen Euskadi pelikularen zuzendaria. Ose, hori bai? Ona, ez da, ose, hori hola kogendia. Hautengoak sekretu adia, osea, que... Sekretu adia. Bai, bai, ez dugu esan hori non txuk izango diren. Ba, ez dugu esango hemen, hemen ez dugu esango. Sorpresa hartzen, goda. Sorpresa bezala, onda. Bueno, hemen txe, patantatako jarri behar deu, oso ondo. Patata potxatuko ditugu zu basuan, eta azkio azkenean golpe bat emango jo, prejitzeko. Vale. Hain txikilean gizu, ez dakizu zen, nian igual prejitu inbiarko ditugula, Hemen nien behar etena da, da, sartaia ondio bat atera, eta piperra da jarriko etera bai, hemen martxan. Bale, aborrela, aborrela, honek, nien behar du murriztu, Akizue, tomatek urasko dakala. Eta tomatek urasko dakanez, bota deu, eta hasi dau, ba, pixkanaka, egin behar du dena murriztu, kolore pixka gehiago hartu, eta gero hasiko nahi txori xeru bat adotatzen, Txerek itxarrakagoaz. Eta gero, gaur egun, badaude modan, ez dakit, zen ez goratzen mantxen nola ditzen dian, labur metrai batzuk espres edo ditzen dian, bertxolariak bezala dian, ez da ematen zuen gaia, eta zenbat denboran prestatu behar dezu. Egun batian, ez da? Niego nintzen... Grabatuta dana, edo gido jain. Ez, dana. Niko hain dela... Urte batzuk egon nintzen hori Euskal Herriko Unibertsitatearen hori izan nintzen ba estresio kulturalaren hori zuzendaria eta antolatu genuen adibidez Euskararen egunean antolatzen genuen hori maratoi bat espres eta egun batean bai gidoia idatzi geho itzgako bat egongo da bai adibidez dakit bertsolari edo bai eta atean behar da bai, eta gero eta historia egon inbiatu oida. Vale. Eta gero ba geho ba muntatzen dira eta jartzen dira eta erabakitzen da nori izango den hori irabazlea oso polita da ze ona baina guk hori kofen ez dugu zenba denborakoa inbiar da. Ez, ba, normalean bi iru minutukoak dira. Ba, oso motxa. Eta gaina egun baten egiteko, claro, ez dago claro. Denbora gehiagorik. Ba, bastante, ja... Eta hori ze egiten du jendeak, zenbat ekipoko jendeak indin bihar da olako lantxo bat? Ba, ez dakit segun hori konkursuaren arabera, baina normalean bi iru lau pertsona. Biru lau lagun, eta... Bai, egitea hori, kamara, aktoreak, dana. Dana beha egiten bai, du. Zona, bai, hori da. Zona. Betu, hori botan abazu, suabe, olio horietara. Hori? Bai, patata horiek. Suabe. Bai, suabe, bestela, esiteko saltaka. Betu, olinuak, arrisku gutxio daka, hemendik botata, hemendik botata baino. Bai, orduan hemendik jarri, suabe bota, vale? Suabe. Gaztuta nah, bildurra, goiti botatzen zuta, brast! Bestela saltikon de marisko atope, ez? Bai, eta marisko esango basan, vale, baino ga oli jua, ahi, berua gainea. Bai. Bueno, eta hemen esan bezala, itzein, aurreak aguaz gure errezetakin, eta bitartian jungo geha, beste reportai bat ikustea. Ados, kepa? Bai. Ba, jungo geha. Iturralde jatetxea, eta beste zerbait oso goxua prestatu duen. Oazen bertara, jarriko duen piperra potxatzen, patatak potxatzen, zua jetxingo jotorrei, eta honei egurra emango jaten. Guantxe gatoz! Kaixo, Joseba! Aitziber eta Aider gara, Iturralde jatetxean gaude, Ereñozu auzoan Hernanin. Ongi etorri gure etxera. Jatetxea 1985 urtean zabaldu zen, gurasoak zabaldu zuten, Pilar eta Lontxok, eta gu aizpatabilok bigarren belaunaldia da. Baserria familitikan datorkigu,
gure Berramonak ja jabegoan hartu zun, atxona izan zan hemen azkena jaiotakoa eta gurasoak bizi eta guk gaur egun aprotsatzen dugu. Baserriaren izena Iturralde badator iturria dakagulako. Ura jaiotzen da etxearen onduan, aprotsatzen duguna gaur egun jatetxean, eta horti datorkio Iturri alde Iturralde izena. Kokalekua, ba, zora garaia. Aiako harria parke naturalan ondoan, hemen aurrean ere badakagu Ainarbeko baso erreserba, orduan, bueno, naturaz gozatzeko, ba, leku paregabea. Baserriko estruktura bat da, orduan egin deu dena egokitu. Dazkagu hiru jangela eta dago ba, baserrian espazioi egokituak. Horrek bere xarma ematerio jangelei eta goxotasun puntua ematerio ze ba, justu hori ez, adaptatua dago ba, berezko baserrian izakerai. Gero maiak eta jantziak dauzkagu garaibateko iriak eta atontze zienian bai ezkontzetan eta ospakitzunetan jartze zitzaien linozko zapi batzuk bizkarren eta bai dia linozkoak. Iturralde jatetxean egiten den sukaldea da sukalde batez ere tradizionala. Gure amonak biak sukaldean ondo lan egiten zuten, bazaukaten esperientzia handia, eta pixka bat Eiderrek ikasketa berriekin einduna da pixka bat atzetik handatorkigun horrei eutxi eta ba, eguneratu. Iturralde jatetxeko gure bakartan edo eskaintzan badaukagu nik uste gauz garrantzitsu bat badala egurrikatzezko parrila. Horrek emateizki jo nikutu eta bai arraietan, bai aragitan, eta bertan egiten dian ba, gauzetan, ezta? Eta hortaz apartere gozuak, postriak, azken burukuak, denak egiten dia etxian, eta saiatzegia asko badaude egunerokoa dianak, edo errez eta pixka berrituagok, eta badaude bagarai baten jatetxea irik izan ezkeoztikan mantentzeian postriak bat. Ez ere badao basagartarta, badaude petixuak, badia errezeta klasikoak gure amonetatikan hartu ditugun errezetak. Lehen aipatu bezala, gure postre klasikoetako baten aurkezpena edo sekretutxoak kontatzeko Eiderrekin utziko zaituet. Gaur prestatuko dizueten platera da gure sagartarta beroa, errezil sagarrakin eta masusta eta magurdi kulixarekin. Sagartarta egiteko behar deguna da pasta hautsia edo kebratua deitzen dioguna beti bezala, krema pastelera bat eta errezil sagarra. Eta gero almibar bat gainean jartzen dioguna. Pasta hautsia edo kebratua jartzen dugu moldean, oraindikan segitzen dugu lehenoko ohitura zarrean eta nik garbantzuak botatzen dizkiot pasta ez hasteko. Eta labian egiten dugu, 21 minututan pasta bea. Errezeta hau gure etxean, damaki hasiera-hasieratikan, amonak egiten zuten azan, gero nere gurasoak egiten zuten jatetxean, eta orain nik egiten dut, bai, baino individualki. Guk hemen etxean, garrantzia handia ematen dugu postreari, gehien bat gozozaleak garelako gu. Batipat, bukaera on bat ematea, ninetzako garrantzitsua dalako bazkari on bat izan da gero. Eta gero ja, errezil sagarreko lamina finak egiten ditugu, jartzen diegu, eta berriz ere, almibar bat bota, eta berriz ere labera dihoa. Orduan bai da postre bat nahiko lana duena. Gure postre kartan, aldez aurretikan eskatzea eskaintzen da edo gomendatzen da, batipat damakin elaborazioaren gatikan. Ordu nola denbora pixka bat eta momentuan egiten ditugun eta denak etxean egiten dian, ba horregatikan eskatzen da lehenbizi eskatzea. Saiatzegea postretan eotea, beti bezala, ba, sagartarta klasiko eta eriko klasikoa, baino badazka deu ba, berrikuntzako eta beste erabatea egindako postreekin ba, sartzegeanak. Beti dago aukera, bai tradizionala edo gaur eguneratutako postreak eskatzea. Bueno, hau dezute gaurko proposamena. Badakizute, hementxe gaude, Iturralde jatetxean, Ereinotzu auzoan, Hernanin. Nahizuen arte, agur! Ai, ama, bikote, hoi da, eiz paparia fundamentuakin. Eta esan dezose gozua ingo duela, eta ez du ingozua, gozua, baino gozua, hoi da, hoi.
pastela induena, sagarrana mitikoa, eta betikoa, eta baino toke berri jakin, txukun-txukun, eta argi eta harbi. Egia esan, ze itxura, eta ze ondo jatean zuen etxean. Entzunda nauna, nien aiz egon, baino entzundet oso oso ondo jateala. Eta entzutean nian, txosez gati izatea. Bezarka hundi bat paria, eta hore bat, hola jarraitzia ba, zuen gurason eta familian proiektuakin. Horrela jarraitu, eta gu hemen jarraituko dugu. Bueno, hemen txe, aiz aigu tomatia murrizten. Ikuste zuen olaia ikutu hartzen aidan, baina pixka gehiago murriztuko dugu. Eta hemen egon gozea zua di pixka, ba, piperra hauek ez erretzeko, bale? Bai. Eta gero, patata horiek ingo deuna dare bai, pixka gehiago ingoitugu, bost minutu hauetan potxatzen egon dira, baina nola oso txikiak dianez, guan ja, egurra emango dio, eta tostatzen dianien, kanpo bateako ditugu, bale? Bale, perfecto. Hemen utziko izut gero hau bateatzeko, uh-huh. Nien zango izut noiz atea, zure bai adi egon, igual nahi junitu zaiteta, bale? Bale, oso ondo. Bueno, eta laur metraia, inditu zure bai, seriak, uh-huh. Luze metraiak, bai. Eta baitare idazlia zea, ezta? Bueno, bai, bueno, normalen egiten ditut hori zinemara historiakin lotutako liburuak. Bai? Ah, bale. Irakazlea izan da hori, zine historiakin izan da ere, zinemaren teorikoa eta gero bestetik gero praktikak egiten ditut ere, bai? Bale. Eta, zer nola izena zun, zein da liburuan izen burua? Bueno, ba, liburu batzuk egin ditut, ez? Normalean nik ikertu dut hori, ba, ikertzen dut hori Frankoren garaiko zinemai buruz eta Berlanga, zuzendari buruz. Berlanga ezagutu nuen hain dela, ja, bueno, ez dakit, hogeita mar urte. Bai. Eta, bueno, bera ezagutu hau, ezagutu ondoren edo, beak esan zidan ba zineman azteko, eta izan zan nire maizua, ez da? Eta, ah, eta gero, ba, beha iburuz, ba, bienvenio, Mr. Mazar, el Verdugo, Plazio, beste pelikulei buruzko liburuak atea ikut, ez nire autoritese izan zan, bienvenio, Mr. Mazar, pelikulei buruz ere, bai. Ona, ona. Eta zin da zuri gehien gustatzen zaizun zine mota? Ba, bitxu, ni normalean komediak egiten ditut, baina ba, mota guztetako pelikulak ikusten ditut, ez? Ba, zine autor, ba, zine beltza ere, bai? Polixiakoa, beldurrezko pelikulak, westerrak, guztiak. Danetik angustatzen zaizu. Bai, bai, oso bai. Zine filua zea. Bai, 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 bai. Zuzendari izateko tape, bai. Irakasle izateko zurire, barruan eraman bai. Behar ez hori, ez da? Hori da, eta, bueno, ba, badukat hori pelikulen bilduma bat, hori, 6.000 pelikula dauzkat. Bai. 6.000? Bai. Ikusita? Bueno, ikusita ez, osea, gordeta bai. Gordeta bai. Eta, zenba pelikula ikusiko zen ditun zure bizitzan? Ba, ez dakit. Asko. Ba, bueno, normalean saiatzen naz egunero pelikula bat ikusten. Egunero bat? Saiatzen naz, ez gero ba... Tani semiai bronka botatzen, ez ikusi telebizia, ez ikusi telebizia. Baina hau... Eta... Laneako dare, bai. Claro, bueno, baina... Baina, gustatzen zuelako, bai. Gero ba, ba, festivalen selekzioak egiten ditugunean ere, ba... Filme laborak ikusten ditugu, claro. Baina gero badaude arazo asko, badago Atletiken partiduak, Baskoniaren partiduak ere, vale. Saskri baloiaren zale amorratu da. Kirotzaria zera hor du. Bai, bueno, izan nintzen, eta... Vale. Bueno, guain kirola, baina sofatik ane, bai. Bai, bila da hori da, bai, Oso ondo. Egokiagoa. Egokiagoa. Mina ez hartzeko. Mina ez hartzeko, asko egokiagoa. Hori da. Bueno, honein behar dio nada, salda pixka ondan ez dio gehiagi botako, Gero ikusten baet, kolore gehiagi hartzen nahi dala, o murrezten nahi dala, jugu nahiz botatzen pixka, baina nola hori askoak hor salda barruan dauden, hortxe jungo dira txirriki txarraka, iten, oso ondo, horrekin, earki goaz. Piperra dakin ere bai, eta patata horiei imango diuna da, kantxa pixkat. Ingo diuna da, patata horiei eurra eman. Onda, bale, hori ezin jo behar dihoa, eta honi energia eman ditot, eta guain ingo doa nara, segituan, pixka gehiago utziko dugu, pixka gehiago tostatzen utziko dugu, bale? Bale. Bueno, eta zukiten dituzun adibidez pelikulak eta hori denak, zukidatzitako zuzea zuzen gidoilaria, zuzendaria eta... Ba, bueno, ba, gidoilaria eta zuzendaria. Gidoilaria eta zuzendaria. Emazteakin normalean idazten dut oantxe. Ah, bai, Sonia Paziosekin. Vale, vale. Agur bero bat, maitia. Bezarka bat ondia, emendikan. Maite zaitu. Onda, ez dakit euskaraz baina brinda. Hori ulertzeu, hori ulertzeu. Hori bai, ulertzen du bai. Eta zesan bihar nizun. Zemuzkoa da etxian Andreekin, kalean Andreekin eta lanian Andreekin ebai. Hori da. Bai. Lango batek esaten duene, son cosas que gertan. Son cosas que gertan, ala da egaren. Pues que sigan gertando. Onda. Eta zesan bihar nizun. Prozesu hori guztiatikan, zein da gehien nagoxatzen desuna? Ja bukaeran montaia iten, o hasieran sortzen, edo egeo sortutakoa iruditara pasatzen. Azkenean... Prozesua guztia daukate... Bakoita bere sarma daka, azten zanean pixat idazten. Bai. Da, ostras, bai, azmatzen duzunean ideia bat, eta azten zanean pixat idazten da. Motibatu, tal, no? Bai, geho, rodajeaz dira festak. Nire,
nire rodaje guztia dira festak, ez? Nik ez dut ulertzen, ba, egona, zer beste zuzendari batzuen, ez dizuet, dizkizuet esango hori izenak, baina da sufrimendu bat, ez? Eta ai, jendea zergatik sufritzen du, ez? Ba, niretzat hori da festa bat, ez? Ja, da, txera, ez? Ja, momentu bat, goxatu bihar danak, badrian, da, azkenen goikutu ematen nahi zaiona, ez da? Perfekto. Ba, ni deitu jazu, egun ematen nahi figurante bat bihar, ba, ez? Ba, egun gona, egin goxatzea. Bai, hoi da. Ze ona, ze ona. Orduan prozesu danak ingoxatzen dezu. Eta gidoia iten dezunean, eta bai zuzentzen aizenean, dana Andriak egiten duzu? Bueno, ba, lehenengoz, gure asmo izango da, bueno, beha gondaniekin hori ekoizpenean eta bai. Bidoietan, eta gure asmoa da elkarrekin hori ba, zuzentzea. Elkarrekin bain, garatzea. Elkarrekin zenek zenei mareatzen dio gehiago, zenek zenei jartzen dizio bueno. Limitek eta, eh? Ez dakit. Segunetan, ez da? Zango da hori, ba, froga bat, ez? Osea, jaungoikoak jarri digun hori froga. Hau, hau, baina... Bueno, nik usten dut, patata hauek, ja inda dazkaula, eh? Ondo. Bai, ingoituguna da, behitu, atera ja. Un ateratzen patatak, eta... Beste, gabe, ez dakiz zehose txintxilik anutzen dugu. Hemen, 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 hemen. Hau, parkatu. Lasei, amatxo gau ikusten bai. Bueno, bai. Atera honea. Oso ondo. Pepe gotera jortileo txaputuz a domicilio a tope, bai, ez? Onda. Bueno, eta esaten egin itala, ez dakit hainbeste lanen tartian, zehose txintxilik hau txiko gendun, zure bueno, ibilbidetikan? Ba, egon nintzenean hori gastronomiaren museoan, ja hause izan zan hori zinema egin baino lehen. Beto garri honea gona. Ba, naudion zegoen ere Euskal Gastronomiaren Akademia. Bai. Eta biler, nintzen nintzen hori, akademia horren hori idazkaria, eta bilerak egiten ziren, ba, jatetxe, Michelin izarretako hori vale. Jatetxetan, eta ezakitzen bat. Zenbatietan egon nintzen, ez? Osea, eta... Bai, eh? Bai. Eta batekin gatuko bat zinean, zenekin geldituko zinean. Ba, ez dakit. Agian, bueno, jo, eskez, a ber, pentsatuko dut. Bueno, Martin Berasategi oso ondo gonzan. Martin Berasategi, la sarten, earra, garrote, ez da? Alzak, Zubijana, ez guztiak oso... Oso onak izan ziren, bai? Ona. Baina, oin dela, hogeita marurte. Hogeita marurte. Bai, bua. Bueno, lagunak, esan dakua, ingo deuna da, demora pixkat itxoen, hemen trajeman eja bat ingo deu, oliaskoa itxoingo deu dena itia, eta bitarten utziko ditugu hemen patatak eta piperra da inda dakaula, eta arantxe gatoz, oliaskoa bukatzez egun nien ite. Bueno, lagunak, behitu zazue, hau da, puntxu harrapatu duna, iepa, atein zaitela pixkat, behitu ze txukuna da hon. Txilindro irara indako, oliaskoa, kepa eta bitjok, ezin jobe. Bale, botako ditugu honea patatatxuak, oso ondo, patatatxokin ere bai, bueltatxo bat emango dio, eta esan dakua, bitu ze xamurra don, pasaretela goiara eta ia, boa, bitu, mantekila bezala gau. Puntxu, puntxuan, itxura eharra. Eta guain, hola, ikutu bat emateko la zitrikoana, azala bakarrikan, eh? Hemen esati zuten abeti, bitu, behin moitzeten bakoitzean jiratu itet. Behin moitzeten bakoitzean jiratu itet, zergatikan, hola, buelta guztia eman diot, baina bakarrikan geruza nahi dugu. Zeratikan bestela amargatu ditugu. Eta geruza da goxuena. Emango jo golpetxo bat horrela. Bestia bestiantzako, oi da. Bueno, eta hemen ningo deuna da. Honei, azkenengo bi bueltak eman. Besti gabe, zuak itxali. Eta platera eratu. Bale, plateran bila nijua. Hau, kanpora. Eta, abertxe, hemen hartukoet. Platertxo bat, sakona hobeto. Eta, saltzakin jartzeko. Sakona ezin jobe. Eta gero indeuna da, behitu, piperra da, jarri deu hemen. Zergatikan, azkenean koipia eskatzia, ba, komeni da. Nola ja saltza badan, da, nahiko koipeda dakan, ba, uste torrekin, nahiko izango dala. Hemen nazkan goiara. Bale, hemen ningo deuna da, behitu, biztartxo bat, iepa, ja, zigindu egizkina. Venga, saltza pixkat, gertu dago jarrizak, horrela. Venga, iztarran pusketa bat, ere bai, beste bat, patata batzuk. Bueno, eta tien maneras de hacer pollo chilindrón da sekula etzen unin. Ez dezu sekulain, lehen dabiziko aldia da indezula. Bai. Ona. Bueno, men, papel pixkat hartuko, eh? Lehenengo atazken agia. Lehenengo atazken agia, izi celebria. Ikepa, tarrerak lortzeko, zein bihar da? Bueno, ba, lehenengo Vital Fundazioaren horri aldean, ba, egongo dira, ba, hori, zarrerak. Bai. Eta, bueno, entzatu behar den hori, Vital Fundazioa puntu hor hori aldean, eta
Posible da ere hori gelan ere, bai, ateatzea. Han bertan lortu aldia. Bai, bai, baina prinzipioz hori interneten bidez, hobeto. Vale, lortu eta bali mazoazte, hobeto. Haber kanpoan gelditu behar zaten. Oida. Oso ondo. Bueno, lagunak, hemen txedakau, elkarrekin indeun oliaskua txilindro irara, berezila, eta ez dakit. Atletiken ignua bota berdeu hemen txe, biharko indarrak bialtzeko, oze? Bat dakit, eh? Nahi duzuna, oza... Ni dago super urduri, oza... Bai, bani hasiko naiz. Alabin, alaban! Alabim bomban! Atleti, atleti, geuria! Toraban! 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 Tupa, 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 ekarri honeako paela unak! Hemen txe, txinkua ujango dugu bentza bai, hori bai. Agur!